Lehenengo 7etan geratu beharko nun Puerto Ricon Olimpiadeta klasifikatzeko. Eta, bueno, pentsatzen zunean, 7 ikustezu oso gutxi, baina ikusita azkenengo urte honetan nola konpeti den, nola sortza deten, eta munduko 8etan jau naizela WSL-en, nik oso posible ikustet, gogo askokin joa, eta dena emangoet. Puerto Rico hitzak, bueno, nik uste esperantza asko ematen dela urte hontako ziklo olimpikoako. Asko aldatu naiz azkenengo 7 urte hauetan. Lehengo urteko zikloa oso gaizki bukau, bueno, ez nintzen klasifikau eta banekin aurten aukera bat edukiko nula olinpiadeta klasifikatzeko, baina ez neon hain seguru ahalko nula lortu, ez, ez dit, azkenengo urte hauetan ez ditut oso urte onak eduki txapelketetan, ez ditut resultatu onak atea, baina aurten egia esan da urte oso ona izan da, azkenean, txapelketa oso onak eduki ditut, resultatu onak, eta, bueno, hain geatzean txapelketako, gogo askokin eta motibago eta nire buruan sinisten. Nik uste aldatu egiten gauza izan dela konstantzia. Azkenean jarraitu entrenatzen egunero, nahiz eta ikusi urruti nekala helburua, ze aurten adibidez challengerretan ez nintzen klasifikau. Eta ikusi nuen, bueno, aukera bat, dirua ahorratzeko eta, gehiago entrenatzeko hurrengo urteako. Eta nik uste buru hori eukitzea jarraitzea entrenatzen egunero, gogor egunero ematen, eta azkenean gero eta konstantzi gehiago lortuet, hori da lehen nekala, igual 10 olatotikan 7 ero egiten itzan, o 6 ero egiten itzan, eta orain 10 olatotikan 9 ez naiz erortzen. Nik uste hor asko aldau dela nire surfa. Momentu irunetan beti eukiet txapelketaz aparte surfa nire hobby bezala, bai, ondo pasatzeko momentuak. Orduan jakin dut bi gauza horiek separatzen, ze azkenean momentu bat irista hainbeste txapelketa galdu, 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 ez dezula disfrutatzen surfia eta ez, agobia hau itezea, ez zaizu ezer ondo ateatzen. Eta, bueno, euki nun, hola, hilabete bat hola hartu, tabla divertiduak, eta uretaz hartu ondo pasatzea txikitan bezala, ondo pasatzea, eta ja hor lortu berriro konexio hori surfakin eukietena betidanik. Beti naiz uretan, beti naiz ondo pasatzen. Txikitan lagunakin oten itzan egun guztia uretan ondo pasatzen, surfian, skatean, gelditu gabe hor, batetik beste aldatzen. Eta ni oso ikusten ume hori oso neska zoriontsua zala, oso ondo pasatzen zula surfa egiten, baina beti zekala buruan, surfista profesionala nahi zula izan eta munduko onena nahi zula izan. Bueno, erreferente gehienak beti niretzako mutilak izan dira, Miriam Imaz izan ezik, eta ni jakinda, hurrengo generazioantzat beste erreferente bat nizela neska bezala, eta, bueno, emakume gehiago daude orain ere bai, Euskadi mailan, Espainia mailan, bai Janire, Anete, espero dugu hemendik 10 urte eta hurrengo neskak erreferente guztiak neskak edukitzea. Bueno, nik uste azkenengo urte hauetan Nadia asko azaldu diala. Nadia buru gogor bat, beti nahi zuela jarraitu burrukan da burrukan, gero ere bai beste bat, pixkat tristio zegoela, ez zuela resultatuak ateatzen, eta nik uste azkenengo urte honetan, profesionalo, Nadia profesionalo bat, nahiz eta galdu beti burua alto eukiet. Nik uste Nadia guztiak ni naizela eta onartu egin behar ditutela azkenean, jakinda buru gogorra naizela, triste jartzen naizela ere bai batzuetan galtzetenean, irabaztetenean pozik jartzen naizela. Bueno, eta horiek guztiak onartu besterik ez dago. Lan psikologiko asko egin behar izan dut azkenean oraingo Nadia hau aurkitzeko. Batez ere momentu oso txarrian egon 2020an ez nintzen konfiantza sentitzen erekin. Azkenean ez duzu nahi askotan zure pentsamenduakin egon, eta askotan, mobila hartzezu, o zeo ze egitezu pentsamendu horietatik joateko, eta ikasi eta azkenengo urte hauetan, asko meditatzen, eta asko nere buruakin egoten, nere pentsamenduak, hartzen, ikusten nola dauden, eta onartu, baina, bueno, saiatu beti alde onenea ateatzen pentsamendu horiek, ahalik eta alde onenetan, eta gero txapelketan ere bai, nerbioak eta hori ere bai asko egon naiz lantzen psikologa batekin, eta bueno, hortxe jarraitu dugu, eta ondo dijoa oraingoz. Aupoko olatoa oso olatu berezia da. Azkenean ez dago olatu igual bat mundu osoan, hori da zailena. Mundu guztia hor eon dana, aritz askotan egon dana esan digu, ba, oso tubu berezia dala eta horrea joan behar dala entrenatzea, ze ez dago leku bat holakoa. Eta gauza da, olinpiadan fetxetan itsaso asko dutela normalean hor. Orduan, asko jakin behar da olatu hortaz, asko entrenau behar da olatu hortan, eta da olatu ikaragarria. Tubo berezia da, ur garbi-garbila, mendiak atzian, eta bai, askotan amestuet, bisualizo dute bai, eta gogoa askato horra joteko. Zure zona de konfortetik ateatzea ondo dago, eta gehiago landu, eta nik uste progreso handi bat izango zala horra iristia eta hor surfeatzea. Olimpiadokoak, nik uste esperantza berri bat sortu duela niregan behintzat, oraindikan surfa olimpiadetan barruan dagoela jakitia, eta batez ere Teaupoko olatu baten itea, nik uste poztasuna ere bai, azkenean ez dakau aukera asko holako olatutan surfeatzea, eta jakitia hor dagoela aukera eta holako olatu baten ahal deula konpeti poztasun handia izan da. Bide luzea izan da honeaino iristia, ze azkenean urte asko izan dira surfeatzen txikitatik, entrenatzen, eta gora behera asko egon dira bide hontan. Baina, bueno, oraintxe bertan goian gaude, espero dugu hor jarraitzia eta gorago jutia. Nadia now up and riding, snaps to start, looks for that next section. Surfa olimpikoa aintza momentutikan honekin amestu eta ja gero eta hurbilago ikustia ere bai nerviosa jartzen, baina bueno, saiatuko naiz lasaitzen, urduritasun hori hobeto eramaten, eta mangaz manga jun, eta suerteakin lehenengo euskalduna izan olinpiadetara klasifikatzen naizena. Azkenean gure surfa ez egiten dugu olatuetan eta lasai lasai txanda, txanda, txanda hartzea. Ba, nere belaunakin konfiantza hori hartzea, ze, bueno, ba, lesio bat nator, eta nik uste dut eskertuko dutela, ba, manga gehiago ukitzea, hola nere surfa mangatik manga hobeto izangoa, orduan, bueno, gogoakin nago. Oso pozik, olinpiadetako plaza lortzia ja, egia esan da, ez neun espero, atzo manga pasau nian banekin ja hanka eta erdia barruan nekala, baina gero ja konfirmau zinean, oso oso pozik. Nik batez ere nahi nuen, ba, esperientza disfrutau, azkenean nire lehenengo mundiala da, baina bueno, orain ja nago gustua ez hurrengoa, osea. Orain nire eskutan daukat txoporako biletea, eta orain esan dezaket, hau egia dela, ez? Bueno, ba, Puerto Ricoko mundial honeta etorri gea eta azkenean gauzak oso ondo joan dira eta ez dut nik bakarrik lortu plaza olimpikoa. Ja, nire eta Andikin elkarbanatuko dut bidaia hau eta amets hau, ba, olinpiadetako jokotan egotea. Ja, nire eukitzea niretzako nire ahizpa txikia bezala da, orduan be eukitzea bidean kriston polita da eta handi, ba, ja egon da Tahitin, eta nik uste asko lagunduko dugula horrek handik jakitea behintzat pixka bat la introduzitzen pixka bat hori. Eta hau poko lata nola da, eta asko lagunduko dugu. eta bi hauek eukitzea bidaian, oso polita izango da, eta nik uste betirako edukiko duela konexio berezi bat hirurak.